Arnaut Oienart, politikari, historialari eta abokatu zuberotarra, Maulen jaio zen 1582. Urtean. Iganotek zituzten eskubideengatik protestatzeko, Mauleko hiritarrek diputatu hautatu zuten 1618. Zuberoako sindiko ere izan zen lau urtez, 1623. Urtetik 1627. Joana Erdoi, Nafarroako kontzelari ordearen alargunarekin ezkondu zelarik, Nafarroako noblezian sartu zen. Euskal Herriko historiaz eginiko lanak ditu garrantzitsuenak. Notitia Utriskue Baskoniae, Tum Iberikae, Tum Akitanikae liburua, 1638 argitaratu zuen. Bertan, Euskal Herriko historia Erdi Arora arte kontatu zuen. Liburu horretan, De silabarum cantitate artikuluan, ordura arteko bertsogintzaren moldeak hautsi eta bertsogintza kultu eta berria proposatu zuen. Baina, hoien arti, euskal literaturan dagokion tokia estatorkio historialari izatetik. Toki hori, batez ere bere atxotitz eta neurtitzengatik datorkio. Nik hainbatetan errana, nahi iztuena sinetxi edo taunetxi, nitaz anitz beltxarana, bada dela hori egia. Prest naiz erakustera eta egitera, mana dezaten guztia. Hoien arten gastaroa neurtitzetan eta atxotitzak edo errefrauak da hoien arteren libururik ezagunena. Balio literario haundikoa da. Atxotitzak zatian 706 esaera zahar biltzen ditu, gehienak Euskal Herrikoak. Geroa, alferraren leloa. Ilunbeko lana, egu argiz, ageri. Nori berea, da zuzenbidea. Ganibet berberak ebakitzen ditu ogia eta behatza. Neurtitzak zatian, maitasunezko eta erlijiozko hainbat poema ageri dira. Oienart humanista genuen eta ongi ezagutzen zituen poesigintza klasikoaren arauak. Arau horiek jakitera emateko eta euskaraz nola aplikatu azaltzeko lat poetik tratatua idatzi zuen. Poesigintza aberastu nahi izan zuen, bai formaren aldetik, baita gaien aldetik ere. Oienart eskolatua eta ikasia zen. Hizkuntza landu nahian, gure hizkuntzaren ahalmenez baliatuz, hitz berriak sortzen eta aditza aberasten saiatu zen. Bertze lanik badut nik, duela hainbat denbora, zure hartatzez, zerbitzatzez eta honestez kanpora? Euskal Herriko historiari buruzko bilduma egiten ari zela hil zen. Bildutako dokumentu eta oharrekin 20.000 bat orrialde osatu zituen, baina gehienak desagertu egin dira.